Badakizue, Bilbo Hiria irratia, 97 irratia eta uriola.eus, aste osoan zehar, zuzenean gabiltzala hemen, algara konpartzan albotik, zubitik, gaur azken eguna dugu, baina landabe, gonbidatu mordoa gure estudio honetatik, aste osoan zehar, konpartza ezberdinak gonbidatu ditugu, eta gaurkoan ere horrela egin nahi izan dugu, 5 kuarteleko lagunak etorri zaizkigu, Aitziber eta Fernando, eguerdion. Eguerdion. Bueno, zelan daroa zue aste hau, goza eta erlojua batera estua zen aste hau? Bueno, gozaldu berri, eta oso ondo, oso posik, baina ordutegiera bat aldatuta, aste nagusian gertatzen da bezala, ez da? Hau da, zoramena, aste osoko zoramena, azkenean zaila da pixka eta aguantatzea. Eta hala izan behar da, ez da badakigu nola izango den, gero kexatzen gara normaltasunez, baina bai, zer izango da, ez da, gauza asko ditugu komentatzeko eta konpartzari gabe, aste nagusi hau, gurea ez litzateke posible izango. Konta iguzu nola daramazazue orain arte bizitakoa? Bueno, oso aste, nik uste lasaia izan dela, txarrena erasoak, egon diren erasoak agian, ez da? Baina bestela alde batetik eguraldiak kenduta justo momenturik garrantzitsuena, ez da Marijaiarena. Txupinaren momentu hori? Txupinaren momentua jantzigula, bestela eguraldia lagun. Bueno, nik uste aurten adibidez, konparsen arteko harreman handia egondala bebai, inbazio asko ukidoguz, guk sortu behar izan ditugu gauzak bebai txosnan, beste konpartzetatik sariak edo badakizue olakoak egiten ditugula ez da konpartzen artean. Konpartzena, bueno, zueko lehenengo eta behin 5 kuartel kokatuko dugu, triangeluan zaudete. Bai, gu triangunean gaude, bizirekin eta mekauenekin batera. Eta inbazio asko? Bai, eta ez bakar, ez gure inguru hurbilekoak, bai. Urrunekoak ere, urrunekoak ere, bai, eta sofa eta dana eraman digute. Zein egin dizute? Sofa eraman. Eraman lapurtu? Lapurtu, bai. Badakizue, konpartxa baten bai, barruko bizitza sustatu behar dela eta barruko bizitza zaindu eta orduan guk 3 sofa maravilloso dakaguz. Eta... Bueno, orain bi. Ez, berreskuratu dugu. Berrin bazino egin gendun guk urrengo gunean eta berreskuratu dugu sofa. Bai. Ez, hori horregaitik urrengo gunean jarri ditugu pio motor, aurten gure leitmotifa da motoristen motero estetikarekin, eta pio motor jarri ditugu, horrek lapurtuta sofak bintzat zaintzen ditugun. Kokatu dezagun 5 kuartel, noiz sortzen da konpartza, orain aurpegia, ez dakit, gutxi gora bera zenbat urte dara mazuen, bai da, konpartza bat nahikotxo urte dituela. Bai, ia 20 betetzeko datorren urtean, 86koa. Ez da, zierakoa, baina egia da bai dala aspaldikoa. Bai. Bueno, 86, 5 kuartel konpartza jaio zan, kenmok talde antimilitaristatik, orduan, konpartza antimilitarista bat da, 86 urtean jaioa, hori, datorren urtean 20 urte beteko dituena, eta Bilboko konparsen dinamikan oso sartuta, asko sinisten dauena, ze eragile sozial modura Bilbokok ze indar dakan ere bai, ezta? Orduan, guk esaten dotzagu gure alde politikoaren adar festiboa dela, jai adarra, baina garrantzitsua ez dakit, bizikidetzarako eta hiria eraikitzeko, hori, zer esango gara, ez daukagu zerrendarik, zenbat garen, pioa jente biltzen dugu, apur bat zirkuloka, gero, eta bueno. Jai ludikoa, baina 5 kuartelek ere urtean zehar beste gauza batzuk lantzen ditu, ez? Eta baita ere presente dago beste eragile batzuekin kontu ezberdinetan, ez? Arazo ezberdinetan, dinot Bilbon bertan. Bai, mugimendu sozial modura eta kenmok bai ari da adibidez Mozalegen kontra edo banka armatuaren eta BBVaren aurkako plataforman eta, neurri batean lan antimilitarista egiten. Hori kenmok modura gehiago. Eta igual 5 kuartel modura. 5 kuartel moduan, Bilboko konpartzekin bat, egiten dugu lana, hori Santo Tomasen eta nore esaten da hori, ilauteriak. Ilauteritan, edo jai
konparsen arteko giroa sustatzeko jaiak antolatzen eta alakotan, ez da? Badakizue, bilerak eta 1000 ordu Bilerak, bilerak bai, egiten eta preparazioa oso handia. Bai, egia da, garrantzitsua da eta beharrezkoa da antimilitarismoaren oinarriak plazaratzea, da gaur egun pairatzen dugun kontu bat da, egiten dira urtean zehar bizikletak da martxak eta egiten dira hainbat ekimena salatzeko, bai, hemendik gertu badaude erantzule, ez da, hurbiletik jasoten ditugun albiste hoiek, bombardaketak, errefuxiatuak, beharrezkoa dela salatzea eta bueno, ikusten da zuen konpartzaren oinarria hori dela, ez da? Naiz eta soldaduzkaren arazoa gaur bertan ez izatea. Ez, eta gainera militarismoa zentzu oso zabalean ulertzekoa da, ez da, orduan, 5 kuartelen bidez, eta orain jaietan gaudela, eta horri buruz hitz egiten ari garena da guk eraiki nahi dugun moduan, ez da, herritik, girona sortzen, jendearen beharrak, ez dakit, osea, sistema hain patriarkal, jerarkiko, autoritario, horren beste bertsio bat sortzen, ez da? Orduan, bai gu mugimendu modura, gure erabakitzeko moduak nahiko horizontalak izaten saiatzen dira, gauza bera egiten da Bilbokon, eta neurri batean da alde propositiboa, ez? Nola eraiki gizartea. Jai giroan gaude, eta 5 kuartelek ere suposatzen du parte hartuko duela arratsaldeko herri kiroletan, ez? Konpartzen arteko herri kirol horietan. Bai, zaudete? Bai, atzo inkluso etorri zitzaigun konparsariren bat esaten soborno gehiegi, ari zala jasotzen aurkezlea, ez. Broma da. Bai, parte hartuko dugu oso desastrak izaten gara dana dala, Herri kirolen kontuan. Ez, eguneko kontutan. Bai, hori ikusten da konpartzen bankilloa, ez da zenbat jende dagoen erreserba azken une hauetan indane emateko. Guk azkenean osoko konpartza gau pasera eta nokturna garela. Beraz, hori, momentu honetan ez dago jende asko txosnan. Bueno, baina eguerdi partean Bloody Mary bat ere hartu daiteke, hori arrakasta izaten ari dena. Bai, Bloody Maryak itzelezko arrakastari dira izaten, baina ontsa izaten ziguten zeukatela. Seguramente igual orain agertuko zan hor, bai, jun ze superronak daude, eta bestela beste preparau batzuk inguruko txosnetan ere badaude honak. Baina aste nagusia askok deitzen dute bokata astea. Nork ez du afaltzen beti ere bokata batez, txosna batean edo bestean, eta ara non 5 kuartelek bokata honenaren saria jaso du? Bai, egia da. Basai sekretu dauka zuen bokata famatu horrek. Bai, eta gaude superarro, geunden arro gure bokatarekin, baina orain gainera dakagu rekonozimendu hori Bilboko konparsen sariketa honetatik, ez da? Benabideza da, eta originala da, hiru giharra, piper berdeak, gazta eta datilak, etorri jaten. Bai, baina aspaldiko bokatilloa da, betikoa, gure historikoa da, bai, horregaitik daude posik eta arro, bai. Hori da, horretan sinestea eta urderotero eta zaria jasoko duzu. Bokata berri bat ez daki zer, badaki zer, gurea ona da eta sinisten dugu. Bueno, Itziber eta Fer, eskerrik asko. Hurbildu izanagaitik. Eskerrik asko zuei. Ondo eraman azken txampa hau, geratzen zaigu azkenengo larun bat hau. Ziurrenik gaua gogor etorriko dela, atzoia jendetza zebilelako, eta gaur suposatzen dugu azkenengo larun bata izanik, ere jendetza ibiliko dela. Eta gero geratzen da biharko eguna, batzutan pena ematen duela, baina oso egun berezia izaten dela ere, ez? Bai, este nagusia emozio aste bata, eta biharkoa da, tristura, melankolia. Aldi berean gogoak amaitzeko, baina ez. Gogoa bai, hori da. Baina ez gaitezen aurreratu, oraindik asko beratzen melankoliarako izango dugu tartea. Subidoia falta dugu, hau gaurkoa magikoa izaten da, ezta? Bai, gaurkoa eta biharkoa. Hori da. Triangunen oso jai ederra egiten da, gau osoan zehar, janaria eta gero, paella eta gero, oso festa handia.
Baita, alde zaharrean ere, erraldoiak, musikariak, benetan gomendagarria da igandeko izeko giroa. Bai, eta gustoko duenarentzat, bihar eguerdian erraldoien konpartzen bilkura, Euskal Herriko erraldoien konpartzen bilkura egoten da, eta ikusgarria izaten da ez alde zaharreko kale estuetatik hain erraldoi handiak ikusi, eta horren beste, gainera, konpartza asko etortzen direlako Euskal Herriko txoko ezberdinetakoak eta. Ba, Itziber eta Fernando, mi esker. Zuei. Agur.